Euskaldunok ez dut ezagutzen askok Etxeparen Euskal Institutua, hori badakigu. Eta zaila da, porque askok usten dute dela Irunen dagoen institutu bat bigarren hezkuntzakoa, edo ez dakigu kultur institutu bat zer dan orokorki. Beraz ez dakigu gure Euskal Institutua zer dan, ez? Euskaldunok diot. Baina ez nago peskatzen, hainbeste, ezagutu behar gaituztenak ezagutzen gaituztelako. Eta horiek zeintzu dira, eragileak eta sortzaileak. Eta zentzu horretan, esango nuke, 10 urte hauetan, institutua beti izan dela ateak zabalik izan dituen erakunde bat, ez? Eta badakit, azkenean eta ezingo ditugu danak bana danak proiektotan sartu, baina alegina egiten dugu, dauzkagun programetan eta kontakto horren bitartez, jendeak ezagutu dezan, sortzaileak ezagutu ditzaten, aukerak daudenak eta aukera izan dezatela hor parte hartzeko, ez? Izan itzulpengintzan, izan mugikortasunean, izan zuzenean guri proposamen bat egin da. Orduan, sortzaileak ezagutzen baldin bagaituzte,